Arratsaldeon denei. Gaur, haizeak dakarrena ikuskizunaz gozatzeko elkartu gara Arriolantzokian. Kultura askotan, haizea mezularia dela esaten da. Inoiz gelditzen ez dena, eta inork ezagutzen ez dituen bideak transitatu dituena. Haizeak, albisteak dakartza urrunetik, eta horren lekuko izango gara gaurkoan. Emanaldia hasteko, Galiziako Luarna Lubre taldearen Osondo Arkanta eskainiko digute musikaskolako ikasle heldu eta irakasleek. Izenburua euskarara itzuliz gero, ulertuko duzue gaurko gaiarekin duen lotura zuzena. Izan ere, Osondoar haizearen soinua esan nahi du galizieraz. Badira gure arbasoekin konektatzen gaituzten melodiak, eta agian horregaitik zelta kutsuko kantu hau Mike Oldfield musikari ezagunak mundura zabaldu zuen 80ko hamarkadan egin zuen bertsioan. Gaurkoan ordea, jatorrizko abestia entzungo duzue. Utzi gure musikatresnek sortutako haizeak ferekatu zaitzaten eta gozatu emanaldiaz. Hurrengo kantuan, esaldi hau entzun daiteke. Los sueños viajan con el viento. Metafora horrek, ametsak, oroitzapenak eta desioak etengabeko mugimenduan daudela iradokitzen du. Denboraren iragaiteaz,
heldutasunaz eta bizitzaren onarpenaz hitz egiten du Fitok antes de que cuente 10 abestian. Bere lagun min bati buruz arituko gara geroago, baina momentuz, goazen bilbotarraren kantu ezagun honen bertsio instrumentala entzutera.
Ikasturte honetan zehar, haizeak berri latz bat ekarri digu. Kulturmundua astindu duen Robe Iniestaren heriotza hain zuzen ere. Extremaduran jaio zen, eta han sortu zuen Extremoduro bere taldea. Baina 10 urte baino gehiagoz, Euskal Herrian bizi izan zen eta hemen sortu zuen bere kabia. Txorierriko haranean kokatzen den Lezaman bizi izan zen urte luzez. Jakina da herrian, bere bikoteak musika ikasten ari ziren inguruko haur eta gazteak gonbidatzen zituela etxera, salan zeukaten itsas piano bikaina jotzeko. Imagina musikari hasiberri haien harridura eta ilusioa. Mundu mailan ezaguna zen Robe, baina ez zuen humiltasunik galdu. Esango nuke 5 sola zitzaiola bere famak. Bera omentzeko, Txorierriko beste musikari gazte bikain bat gonbidatu dugu gurekin Roberen kantua kantatzeko. Bera, Danel Arteaga da, eta sondikati dator. Txikitatik berezkoa izan du musika zaletasuna, bai kantuan, baita era autodidaktan ikasi duen gitarra joz. Telebistako estanda eta La Voz saioetan egona da emaitza bikainak lortuz, eta orain bere bilbidea ontzen dabil. Betirako izenburupean argitaratu berri duen kantaren lagin bat erakutsiko dizuegu. Inoiz honek amaiera badu, arnasa sakondala zai hartu, iparra inoiz ez galdu. Hemen nauzu, jakin eizu, da zai azu. Ilonari bihurtzen dela eo haizea, datorrela da esan badela, badela betirako esan badela, badela betirako. Bere talentuaz behin jabetuta, Roberen La vereda de la puerta de atrás eskainiko digu Danelek aurrena. Si fuera mi vida una escalera, me la pasaba entera buscando sin descaro, convencido que estás en el tejado esperando a ver si llego yo. Y dejar de lado la vereda y la puerta de atrás, la hierba hace que vuelva a brotar y ahora todo es campo ya. Sus soldados son flores de madera y mi ejército no tiene banderas, soy un corazón condenado a vivir entre maleza, sembrando flores de algodón. La muerte traicionera y antes de repartirme del todo en un cajón, que me entierren con la picha por fuera para que será como un ratón y muera a todas horas gente dentro de mi televisor. Quiero ir a una canción que no hable de sandeces y que diga que no sobra el amor y dejar de lado la vereda de la puerta de atrás, por verte y marchar como una regadera que la hierba hace que vuelva a brotar y ahora todo es campo ya. Orain, zure laguntza jarraitzen albo zure bat, gomiatzen dituzte.
Dices que a veces no comprendes que cómo quieres que yo esté dentro de conmigo. Si entre los dedos se me escapa volando, y ella solita va marcando el camino. Dices que a veces no comprendes que cómo quieres que yo sepa lo que digo. Si entre los dedos se me escapa volando, y yo dejo que me marque el camino. Robe etzen musikari soila. Poeta eta filosofoa ere bazen, eta horregatik milaka eta milaka pertsonen eraikuntza emozionalean aparteko eragina izan zuen. Bere kantu ezagunetako bat aukeratu dugu bera omentzeko. Dulce introducción al caos abestiaren lehen mugimendua hain zuzen ere. Ez dugu eskutatuko kaosa zer den ezagutu dutela gure ikasle kantu honekin. Baita tartean duen Bach musikari klasikoaren zatiarekin sufritu ere. Izan ere, Robe eta bere sortzailekide Wohok ez zituzten abesti sinpleak egiten. Hala ere, kantak dioen moduan, ez da kaos destruktibo bat izan. Dultzea izan da bidea. Ezeren gainetik, Robek sortzeko pasioa eta iraultza beharrezkoak direla dioskulako abestian, eta horri jarraiki heldu garelako ona. Danielen ahotsean entzungo duzuen letrak badio. Una racha de viento nos visitó, y al árbol ni una rama se la agitó. La canción de que el viento se parara, donde nunca pasa nada. Gaur bada, haize horrek mugitu gaitu bai, eta espero dugu zuen barnean ere zerbait mugiaraztea. Zugatik eta zuretzako, Robe. Para
respecto a su edad. Me pregunto si está sola y algo dentro de una piedra. Euskal Herrian haizeak badu aparteko esanai berezia, eta badakigu gure mitologian zerikusi zuzena duela Marirekin. Aurrek urteetan, Anbototik Gorbeiara eta Gorbeiatik Anbotara ibili ginen. Mari bera izango bagina bezala eta joan etorri horiek ekaitza eta haizea dakartela dio kondairak. Ez dakigu noiz utzi genion horretan sinesteari. Agian, hurrengo kantuak dioen moduan, gure barruko aurra hil zenean. Ainu betaldearen auzozarra kantua horretaz mintzo da. Iraganaz, nostalgiaz eta nonbaiteko sentitzeak duen garrantziaz. Aitor taldeko abeslaria gure ensaioan izan zen duela 10 egun, eta bere ahotsetik entzun genuen abestiak transmititzen duen beste mezu bat. Komunitate eta ingurukoekin esker honeko agertzea garrantzitsua dela. Eta eskerrak ematen hasita, gure bigarren gonbidatuarekin hasi gaitezke. 11 dira gaur egun Elorrion dauden musika taldeak. Estutu, Mugarri, Fito Skins, Estanda edo Seker esaterako. Baina hoien aurretik batan batek egin zuen bidegile lana, eta hor ieskide ezinbestekoa izan zen. Garai gogorrei soinu banda jarri zieten, eta gaur egungo musikari gazteen erreferente bilakatu ere. Horregatik, guretzako, sekulako orea da gaur gurekin Xabier Gaiastegi Xagu edukitzea. Negua iritsi da auzo zarrera, begirada bat bota leiotik kalera. Ez da inor entzuten, ez da aurrik jolasten, barruan daramat gaurra hiotela.
Arabiar esaera zahar batek dio, entzun haizearen norabidea nola aldatzen den, zure begiek ikusi ez dituzten lurraldetako berriak dakartza. Handik, ekialdetik datorren haizeak samina dakarkigu, herri oso bat txikitzen eta zapaltzen ari direlako gizon boteretsuek. Ezin diogu Gazako genozidioari muzin egin, eta horregaitik Tapia eta Leturiaren Wafa kantua izango da ondoren entzungo duzuena, Palestinaren aldeko aldarri bilakatu den abestia. Palestinar folklore eta osko tradizioan, olibondoek, txoriek eta haizeak bananduta edo erbestean dauden pertsonen arteko konexio dira. Euskal Herrian baditugu gure herria eta Gaza lotzen dituzten pertsonak, elkartasun zubiak eraikitzen dituztenak. Horietako bat da Bea Berzosa. Bere bitartez ikusten ari gara Gazan gertatzen dena hurbilagotik, eta lan izugarria egiten ari da hango familiak laguntzeko. Askok ezagutuko duzuen Maren kantari ezagunaren ama izateaz gain, Bea ogibidez irakaslea da Bizkaiko eskolarik txikienean, Arboledan. Txikia bai, baina bihotz handikoa da han egin dutena. Liburu solidario ederra egin zuten duela hilabete batzuk, eta azkenean elkartasun uholde hori elkarte bilakatu da laguntzaren kudeaketa guztiz legez eta behar den moduan egiteko. Horrela sortu da duela gutxi Talin elkartea. Talin 4 urteko neskato bat izan zen, Israeldar tankek erail zuten errefuxiatuen esparruan. Etzen ebakuazio abisurik egon. Palestinarrak hautsa balira moduan sartu zen Israelgo armada kanpamenduan. Familia kaos horretatik iesi irtetzean, Talin dendan geratu zen eta gainetik pasa ziren tankeak. Ezin izan zuten agurtu, ezta lurperatu ere. Talinen ama, Sali, eta bere seme-alabak dira elkarteak laguntzen dituen familietako bat. Baina hobe, Bearen hitzez entzutea egoera zein den. Arratsaldeon, hoy quiero compartir con todos vosotros un sueño que, aunque parezca loco, estoy convencida de que entre todos vamos a conseguir. El pasado 28 de mayo se cumplieron 2 años del brutal asesinato de la pequeña Talin en el campamento de refugiados. Ese día, su madre decidió recordarlo no desde el dolor, sino llevando un poco de vida y esperanza a los niños del campamento. Organizaron juegos, canciones, repartieron dulces, pintaron caras. Fue un día sencillo, pero también un día lleno de vida y de esperanza. Ayer Sally me escribía, y os voy a releer: cuando veo a los niños jugando en las calles y sin poder ir a la escuela porque está lejos de nuestro campamento, siento que son mi responsabilidad. Deben aprender que tienen dignidad, que tienen derecho a la educación, a la seguridad y a la estabilidad. Esto no lo dice una ONG, no lo dice ningún cooperante, lo dice una madre que sobrevive junto a sus 5 hijos en Khan Yunis, una madre que ha visto cómo asesinaban a su pequeña en el campamento de refugiados y una madre que, a pesar de la grandísima necesidad que tiene para poder seguir sobreviviendo junto a sus hijos y a su marido gravemente enfermo, está decidida a crear y a poder ayudar a los que están a su alrededor. Quieren crear un espacio de juego, de aprendizaje para esos niños del campamento, y queremos también que las familias se sientan útiles. Todas esas familias a las que les han arrebatado sus hogares, sus trabajos, todas esas familias a las que se les ha arrebatado la posibilidad de decidir sobre su futuro. También queremos que ese espacio sea un sitio en el que esos niños puedan tener garantizada al menos una comida al día. Desde la Asociación Humanitaria Talin queremos ayudarles a crear ese espacio de vida, de esperanza y de dignidad, y estoy convencida que con la ayuda de todos vosotros lo vamos a conseguir. Por eso lanzamos este reto, porque desde 1 euro hasta lo que estés dispuesto a aportar, todo suma y todo llega. Y llega directamente a ellos para que ellos sean quienes gestionen este proyecto. Eskerrik asko, bihotz, bihotz, bihotzez, porque entre todos estamos demostrando que desde lo más pequeñito estamos sosteniendo vidas. Mientras los gobiernos y mientras quienes deberían de estar haciendo algo siguen dándoles la espalda. Y nosotros no podemos hacer lo mismo. Nosotros tenemos que seguir luchando por ellos para que esta pesadilla acabe cuanto antes. Gaurko ikuskizun berezi honi, asmo solidario bat eman nahi diogu. Ez delako nahikoa genozidioaz hitz egitea. Ekarpen txiki batekin asko lagundu ditzakegunean sufritzen ari direnak. ONG eta beste elkarte asko ari dira han lanean, baina Talin elkartearekin badakigu behar dutenei zuzenean helduko zaiela laguntza, bitartekorik gabe. Horregatik, behin emanaldia amaitzean,
aukera izango duzue, nahi duzuen ekarpen ekonomikoa egiteko, irteeran egongo diren 2 kutxetan. Denak dira baliagarriak, eta elkartearen webgunean eta sareetan ikusi ahalko duzue zuen elkartasunak sortuko duena. Aldez aurretik, eskerrik asko bihotzez. Uafa gurekin kantatuko duten aurren aukera berberak izan ditzatela lehenbailen Gazako aurrek ere. Gaztan gertatzen ari dena, bereziki mingarria zaigu euskaldunoi. Geure herria izan baitzen hegazkinek bombardeatu zuten aurrenetakoa. Euskal Herriak badaki zer den gerra, bonben eragina, beldurrez bizitzea, odolaren zaporea eta errepresioa. Iraganeko argazkiak koloreztatu eta gaurkotu egiten da min hori. 1900 eta 37ko martxoaren 31an, Elorrio eta inguruko herrietara haizeak urruneko hegazkinen burrunda ekarri zuen. Kanpai eta sirenen abisua, metrai eta zarata, bomba hotsak, estanden osteko kea, erre usaina.
Haizeak dakarrena, ez da beti atsegina. Eta duela ia 80 urte gertatutakoa, hiltzatuta gelditu da memoria kolektiboan. Gure ikuskizunaren ardatza, musika da bai. Eta musikak demostratu du, ahanzturan utzitakoak berreskuratzeko tresna baliogarria dela. 11 kantu egin dira Euskal Herrian guda zibilak eragin zuen sufrimendua musikatzen dutenak. Eta guk Berri Txarrak taldearen Marabillaz aukeratu dugu. Marabillaz nor izan zen ezagutu aurretik, kantu honetan izango dugun gonbidatua aurkeztuko dugu. Hitzak dantzan hasi dira, gitar sokak astintzean, doinuz jantzi ditzagun hitzak, musika baita gure bizitza, aurrera gora bihotzak ireki, zurea da giltza. Berriztik dator Iñaki Etxesarraga, Etxe, ibilbide oparoa duen kantakilea. Bideoan ikusten den bezala, literal dator elorrirantza. Azkarrenak konturatuko zineten hori bai, ez direla gaurko irudiak, tunel horiek orain dauden moduan daudelako. Etxek ikuspegi propiotik sortu du beti, eta musika pasioz bizi ere. Maitasunari kantatu dio, doluari, Euskal Herriari, Euskal kulturgintzan dauden putrei, bizitza berriak mundura dakartzaten amei, etxekoi, munduaren amaierare konkistatzen saiatu zen Iñaki, baita lortu ere. Berak dioen moduan, bizitzaren musika darama zainetan, eta horregatik, plazera da gurekin izatea gaurkoan. Eta behin aurkezpenak eginda, barneratu gaitezen orain, Marabillazen historian. Zauri ireki bat dira,
Marabilasen horroak oihartzuna entzun dute, Gazak Kongok Nafarroak asaskatzen ari dira, gizon aldun arroak, gainezka dituzte burtsak, sakelak diru zorroak, sakonak dira minaren, ta izuaren erroak, ahaztu egiten dira idatzi bako lerroak, ahaztu egiten dira idatzi bako lerroak. Amantaletan zimurrak, bazterretan azur baltzak, belarrietan xuxurlak, urru ertuak garratzak, mutututako malkoak, txikitutako eskatzak, besorik bako eskuak, nora ezean behatzak, herriaren auzoaren, sasi etxeen arantzak, norberaren denboraren, memoriaren lorratzak, norberaren denboraren, memoriaren lorratzak. Zendiga, deituta denamo zen.
Merabilesekin iritsi gara emanaldiaren amaierara. Ez eskatu beste bat, ez baitugu besterik jotzeko gaur. Baina ez gara gurtuko, behar bezala eskerrak eman gabe ikuskizun hau posible egin dutenei. Aparteko kolaboratzaileei, Danel, Etxe, Xagu, Erika eta Talineko lagunei. Lanean aritu diren gurasoei, teknikariei, irakasleei, bereziki Polentziri urte osoan zehar banda zuzentzen eta moldaketak egin duen lan bikainagaitik. Arratia eta Otxandiotik etorri diren gazteei, eta gure ikasleei noski. Bereziki, Besaide bandan, ikasturte guztian zehar kantuak lantzen aritu direnei. Azken kantuek utzi diguten tristura puntu horrekin ez dugu amaitu nahi, eta horregaitik azken bideo bat prestatu dugu. Izan ere, etengabe haizeak dakarrena, olatuak dira. Olatu hoiek hartzen saiatu dira gaur goizean gure gazteak Debako hondartzan, eta irudi fresko horiekin agurtuko gara. Gogoan izan, irteeran, Talin elkarteari elkartasuna adierazteko kutsak izango dituzuela. Eskerrik asko gerturatu zareten guztiei, eta hurrengora arte. Zerue belz dago, eta ni buztitxe, eta ezin dut zineztu, zelako mendize datorren, itxozotik horrelako, olatu batekiko nau, trajizikin duidot, hobeto, tabli soltaten badot, bueltaka, norabidea galduta, zerue topatu nahian, hau bai izan dara kriston mareja die. Kolpeka eta ni barruen, eta ezin dut zineztu, zelako olatuk datozen, itxozotik horrelako, olatu batek hilko nau, trajizikin duidot, hobeto, tabli soltaten badot, bueltaka, norabidea galduta, zerue topatu nahian, hau bai izan dara kriston mareja die.